Abiatu da Europa mailako emakumezkoen selekzio hoberena zein den erakutsiko duen txapelketa, Eurokopa. Aurtengo edizioa Holandan finkatu da eta abuztuaren 6 bitarte iraungo du. Guztira 16 selekzio sailkatu dira Eurokopa honetan aritzeko eta Europako talde honena bilakatzeko. Belgika, Austria, Suitza, Eskozia eta Portugal selekzioentzako lehenengo aldia izango da txapelketa honetan. Talde bakoitzan 23 jokalaririk onenak arituko dira, ia hilabete batez Europako talde hoberenaren garaikurra lortzeko borrokatuz. Jokoan ere berritasunak egongo dira, besteak beste jokoan ez dagoenari ere txartel gorri señoriak atera ahal izango dizkio epaileak eta luzapena egotekotan bi taldeek laugarren aldaketa bat egiteko aukera izango du. Txalotzekoa ere emakumezkoen taldeak biltzeaz gain, epaile lanetan arituko diren figura ezberdinetako protagonistak ere emakumezkoak izango direla. Esparru honetan emakumezkoen presentzia eta aktibitatea badagoela aldarrikatuz. Final erdiak abuztuaren 3an eta final nagusia abuztuaren 6an izango da. Txapelketako zelai nagusian, Enseden. 20 taldeak jokatzen duen zelai hau 1988an inauguratu zuten, eta bere barnean guztira 30.000 bat pertsona sartzen dira. Bitxikeri eran ere heldu dira Eurokopako zenbait albiste. Holandako selekzioak adibidez eskutuko lehoia aldatu egin du lehoi eme batengatik, haien identitatea benetan ordezkatzen duen ikurra osatuz. Islandiak aldiz aurtengo iragarki hezitzaileenetariko bat egin du, emakumearen presentzia aldarrikatuz eta berdintasunaren aldeko oihu bat zabalduz. Gaur taldeen fasearen 3. jardunaldia jokatuko da. Lehenengo egunean Holandak Norvegia garaitu zuen eta Danimarkak Belgika. Bigarren egunean Errusiak Italia garaitu eta Alemania txapeldunak Suediarekin berdindu zuen. Gaur beste 2 partida izango dira, Austria eta Suitza eta Frantzia eta Islandia. Bihar jokatuko dira lehen jardunaldiko azken 2 partidak, Irene Paredes zelairatuko duen Espainia Portugal eta Ingalaterra Eskozia.